Arratsalde guztioi, otsaileko osoko bilkurare hasiera emango dugu. Lehenengo puntuarekin hasiko gara, aurreko bilkurari dagokion akta zirriborroa onartzea, hala badagokio. Nik ekarri badakara. Laugarren aztergaian deba musikal patronatukoa bukaera partean betik hasita hirugarrena jartzen du ginen gartiak, azaltzen du proposamenarekin bat datozela. Baina jakineko zutela zeintzuk diren eragile horiek aukeratzeko arrazoiak. Hori ez dakit komentatu dugu uste ez ez. Galdetu nura izan zen, zein izan zen arrazoia hilabete guzti horietan izendapena ez egiteko. Eta gogoratzen dut aipatu zala ezintasuna eta hainbat bilera egin ziala, baino zaudaritu. Orduan, zuzenketarako da. Eta nik ere badut zuzenketarako, esplikatzen zuen. Gero kata zuzenketan azken horreko horrean, zazpigaren puntuaren amaiera partian, aurrekontuen inguruan, alkateak erantzun dio inbertsioak altxortegiko gerakinarekin osatuko direla, eta etxebizitza planerako epeen enpresak 10.000 euroko aurrekontu bat duela. Eretzan 10.000 eurokoa, eta 14.000 ingurukoa. Bestarik india 17.000 eta 40.000. Hori zuzendu da, eskolatarekin, guretzat ados. Onda, boskatuko dugu, aurreko osoko bilkuraren akta onartzearen aldeko botuak. Hau bat ez. Bigarren puntura pasako gara. Alkatetza dekretuaren kontrola. Ez dakit nirok badokan zailuek esatuko, galdetzeko. Bai, nik badokat. Hirurogeta 8 debako diagnostikoa eta etxebizitza plana egitea. Ikusi izan detenez, dekretua batzordea baino astebete lehenagokoa da. Batzordera gaia erabakita ekarri zen, beste den. Eta nire galdera kasu honetan da, ea lurraldetasun batzordean alkateak hartutako konpromisoak gehatzen dira da. Guk galdegin gendun, edo eskatu gendun, kontuan eukita etxebizitza plana edo bertan itentzan proposamenean azterketa sozioekonomiko ari lotutako hainbat gauza inbertsiala eta jakinik aurrekontutan eta bai osudarekin eta gure taldearekin hor konpromiso hori hartu edula aurrekontuen negoziazioan proposamena izan zen azterketa sozioekonomikoa egitea lehenbizi eta horrela ere tarte bat ematea etxebizitza plana egiteko aurrekontu hortan ekarpenak egin ahal izateko. Eta ikusi detenean, zehenekin nik aldetu batzordean erabakita dago, eta ze horrek izan zen, bai, erabakita dago, jakin nahi detena da, ia, zelestelai alian inako zeratzera bota, bitarte baten, ekarpenak moldaketaren bat sokarazten baldin badute, edo. Guk batzordean zuk komentatutakoaren ondoren, esan erizun jakin gogendura eta itzegin gogendura enpresarekin azterketa sozioekonomikoak eraginik izan zezaken etxebizitza planean. Eta nahi gurren egunean harremanetan jarri ginen enpresakoarekin, aldez horretik planaren azterketa egin duen teknikariarekin, eta komentatu genio, nolak ezta zegoen eta egoera sozioekonomikoak eraginik izan ote zezaken etxebizitza planean. Eta berak izan zigun ez, bi azterketa erabat desberdin dira eta ez daukatela datu ekonomikoek zer ikusirik etxebizitza planarekin. Orduan hori horrela, behin horretan mantentzearen alde egin gendu, hori erabaki dugu. Ez dakite erantzuten diogun ez dute galdera egin. Badirudi baietz, hala ere, nahi orduan apuratzen ditena da bat eskaria egin da, konsulta hori egiten baldin bada, nik uste eskarroan sartuko gendula komunikatzea. Izu egitu jakin erazi dute, baina ez egin zerran erazi. Eta ere gehiago, azterketa sozioekonomikoa egitean hori izan zen, eta alaxe izan du, ez jakintasunetik da aproposena zara eta konsulta zuen egitea dagokizuela eta bat kontua, bai da, etxebizitza plana egiteko proposamen honi ikusita erabaki estrategiko badala, iritze zaigu da,
ekarpenak edo nondikan jo beharko luken egitea ondo negokela, behin eta berriro aipatu izan dugu, dagigun prozesuan bera, egiteko modu berri bat zegoela, zela kooperazioa eta elkarrekin hori egitea, hitz egiten nahi baldin manera, hiri antolamendu plana orokorra baldintzatuko duen azterketa badala eta datozen urteetan etxebizitzan alorrean erabakiak baldintzatuko dituzten azterketa eta plan bat egitea goazela, ia herri-herria ordezkatzen alderdiak zer esana eduki baduka, kontuan edukiko da nola ez, hori beste kontu bada, baina zer esana badukagula, adierazi nahiko nuke orduan, berriro berrezten naiz ea etxebizitza planari ekarpenak egitekotan egongo gehan, ez? Nik uste lehenengo etxebizitzaren inguruko plana zeinen ikusi beharko dugula eta hori bukatu ondoren horri egin diezazkiok egun ekarpenak edo ez? Zena, ekarpenak ez dut ikusten zuen noiz egin dituzu. Zer egin duzu? Zer da aztertu beharreko puntuak zeintzuk dira? Horre egin duzu ekarpena? Eta badukazu ekarpenak egiteko egin dauzkatzu diagnose egin daukazu zer nahiko zenuketen pasazio zuen proposamen horretatik kanpora zer gauza nahi dituzuen aztertu? Ez, hain zuzen, batzordean hori izan zen adierazi nuna, hori landu egin beharko dukela, esan nun adierazi nun baita ere, nire izela gaian zona jakintxu edo esperto bat, jakin gaiaz badakit, batzorde buru izatea tokatu zait eta kontrolatzen dituten bat gai baino kontraste bat egin eta beste alde batzuekin edo konsulta egin zer litzateken interesgarria aztertzea. Gehien bat, aipatzen dut, aurreko agintaldian adibidez gehiagoen inguruan, jarri zian nahi gainean, herri ezberdinetako etxebizitza planak, bat, Kataluniako beste bat, kostaldean zegoen herri batena, hiri batena, planoak intzia koloretan, persio turistikoa zeukaten osoan, besteak ez. Hau da, datu oso interesgarri pila bat, eta behin azterketa hau eta plan bat onartzea goazen bat, iruditzezat interesgarria hau egitea, zer bestela izango da azterketa edo plan bat egin, eta guk ezatea, guri iruditzezako hau eta hau eta hau eta hau ere egin beharko da, zala, eta duan da, beste zuek adoste egongo bazinate, beste kontratu bat egin, parte horiek aztertu, denbora eta iruditzezat, eta ipatu den baita ere aurrekontutan, estrategikoa dian gaiak izanik, esatzen baldin badera, eta guk ekarpen horiek egiteko tartea baldin badaukagu, kontratazio hori egiterako orduan, kontemplatuko ditu interesgarri ikuste ditugun zea guztiak. Ezken ez dela, fikatzen baldin baziate, prozedurari dagokionez, lehezko bai, esan dugu egin baino gehiagotan, lehezkoa da. 2 egun lehenago deialdia jaso, horri alde desintetako txostenak eta erabakiak eta bat, baina horrela benetan lan egitea ez da erreza. Irakurri bai, kontua da, irakurri, gogoeta egin, hainbat erabaki buruan euki proposamek izateko, seriotasunez eta egoerak ezitzen dugun argunakin. Orduan, nahi iruditzezat, olako gauzak, hobe litzakela, batzordera eraman, eztabaidatu eta ondoren, gehiengo absolutua badukazue, hau da, erabakia berdin agrezakezue. Berdin, Mariagako planarekin berdin ezak. Hau da, gehiengo badukazue eta mozka aurre arteako zuen. Baina, batzordera aldala, erabakia horretik eraman, ez, eta gaina etzen dut ez da, hau kontratatuta dagoia da. Eta azte bete lehenagotik zen kontratatuta. Egin ditzezat, detai oso satarraria da horiek. Gu hemen laneako gaude, behitu. Ez da emisiko bat, baina edo bai, ez dakit. Baina hemen, ia horrezkari berdiak ez da kauzara zanik horren inguruan. Egin ditzezat, eta uste zerrek ere badakizuna, ala da, zer esan handia dakagula, orduan. Bazeko elkarrekin egitea, eta bide bat irik eguna aurreko agintaldian. Ez dakazertan modu berdinean izan, baina filosofia hortan sakondu beharren ondera irutzezek. Hori besterik ez, erabakia zuen erabakizue, nik eskartuko duke eta uste arbidea ziretela zen dagoen postura. Eskerrik asko. Besterik, alferetza dekretuetan? Ez.
Orduan, hirugarren puntura pasako gara. Onartzea hala badagokio ordenantza fiskalen aldaketa. Ordenantza fiskala aurreko abenduko plenoan, azaruko plenotik pasaren ditu, baina hemen aldaketa batzuk egiteko proposamena dakarki guna. 2008ko otsailaren 19an egintzen antolakuntza batzordeko ohiko bileran pasatu genituen ordenantza fiskaletarako proposatzen genituen aldaketa horiek eta hango aldeko irizpidearekin gaur egun berrestera baino ez datoz. Orduan ez dakit inor badukan zerbait, hemen inguruan esateko, eta inor bezak espani baduka, zuzenean bozketara pasako gineateke. Orduan, ordenantza fiskaletan aldaketak egitearen aldeko bozkak, hau bat, ez onartu bendetzen dira beraz. Laugarren puntua, onartzea hala badagokio tau ordenantzaren aldaketa. Tau ordenantzaren aldaketa udaltzainik eginiko edo udaltzainotik eginiko proposamen bat da, eta aldaketaren helburu edo da ordenantza bertan jasotzea, eta horren arau guztiegatik zehaztapen sistema trafikoaren arloko araudi orokorra aplikatu behar da. Ordenantza izango litzateke oinarria horretarako. Hau ere, 2008ko otsailaren 19an egin genuen antolakuntza batzordetik pasa genuen, aldeko irizpena jaso zuen, eta gaur hemen irizpen horri berrestea litzateke. Inok baduen inguruan zerbait komentatzeko, beraz, bozketara pasako gara zuzenean. Tau ordenantzaren aldaketaren aldeko bozkak, beraz, tau ordenantzaren aldaketa hau batez onartu gelditzen da. Bosgarren puntua, onartzea hala badagokio Itziarko toki entitate txikiko lehenengo kreditu aldaketa. Itziarko auzo udalak, auzo udalen aurrekontua Debako aurrekontu konsolidatuen parte danez, Debako osoko bilkurari dagokio honen kreditu aldaketa onartzea, eta proposatzen dela bi partida sortzea gastuetan, bat Burugorri Ostatuko Komunaren irisgarritasunan bideratzeko 20.000 euroko gastua, eta bestetik, Zabalsoro frontoiko aldagelan berritzeko 25.000 euroko aurrekontua, guztira 50.000 euro. Beraz, Itziarko uste udalean onartu zen hau batez kreditu aldaketa egitea, eta guk horren bozkatuko dugu guera oso gauden honekin doz gauden. Beraz, bozketara pasatu gara zuzenean, ezta? Itziarko uste udaleko kreditu aldaketa egiteren aldeko bozkak, hau bat ez horatuta gelditzen da. Seigarren puntua, berrestea, hala badagokio Itziarko uste udalaren erabakia Itziarren eskolarria sortzeko eskaerari buruzkoa. Hezkuntza sailari Itziarko uste udalak eskatu dio eskola berria sortu dezatela Itziarren, eta horretarako pausoak eman ditzala, eskola berri hori 2005-2006 ikasturterako Itziarrek eskola propioa izan dezan. Orduan, eskaera honen alde edo kontra posizionatu bat horrela, eta nik uste dut bozkara pasatzea izango dela honela. Orduan, Itziarko eskola berria sortzearen aldeko bozkak, hau batez, onartu gelditzen da. Zortzigarren puntua, onartzea hala badagokio 18 emakumearen nazioarteko egunaren adierazpen instituzionala. Eudelek egindako proposamena da, gaurko osoko bilkura dakartuna, eta irakurri egingo dut adierazpena. Emakumeen nazioarteko egun honetan, bidezkoa da gure gizarteak historian zehar eraldaketa feministak eragin dituzten emakume belaunaldiekiko zorra aitortzea. Bai genero agindu eta genero estereotipuen aurkako erresistentziatan, bai mugimendu feministaren borroka kolektiboetan. Sistema patriarkalak emakumeen ideiak ikusezin bihurtu ditu eta haien aktivismo politiko eta soziala ukatu ditu. Beraien aldarrikapenak isilaraziz eta komunitateen aldeko lorpenen evidentziak ezabatuz. Gainera, sistematikoki ezkutatu dira jatorri eta tradizio kultural desberdinetako emakume arrazializatuen, lesbianen
dibertsitate funtzionala duten emakumeen eta adineko emakumeen ekarpenak. Zehazki, arreta jartzen dugu adineko emakumeen egungo belaunaldian, sistematikoki estereotipatua eta diskriminatua den belaunaldi horretan, sozialki garrantzirik gabekoa bihurtu duten horretan. Gainera, ikustezintasun hori ahulezia handiagoko egoerak ezkutatzen ari da. Hala nola, prekaritatea eta pobretzea, nahi ezten bakardadea, osasun arazoak eta indarkeria matxista motak. Emakumeen aduntze prozesuak tradizio teoriko, politiko eta filosofiko feminista baten oinordekotzat hartzea eskatzen du. Horregatik, adineko emakumeek dituzten jakinduriak eta realitatearen ikuspegi kritikoa balioestea lagungarria da memoria historikoa erreparatzeko. Konponketa horrek aukera ematen digu, gure aurreko emakumeak ezagutzeko eta iragana, oraina eta etorkizuna lotuko dituen belaunaldien arteko transmisioa bermatzeko. Martxoaren 8an, emakumeen nazioarteko eguna dela eta, erakunde ezberdinek eskura ditugun estrategia eta mekanismo guztiak sustatu behar ditugu, genealogia feminista ikusarazteko eta emakumeekin historian izandako ahazturak konpontzeko. Udalok herritarrengandik hurbilen dauden erakundeak garenez, aukera eta ardura dugu toki eremuan emakumeen belaunaldien historia berreskuratzeko eta emakumeen eta borroka feministek udalerrien bizitzari ematen dioten balioa aitortzeko, adineko emakumeen egungo belaunaldietatik hasita. Beraz, Debako udalak konpromiso hauek hartzen ditu. Emakumeen memoria historikoa aitortu eta berreskuratuko duten proiektuak garatzea, genealogia sortzeko, hurbileko erreferentetatik hasi eta tokiko bizitzan eragina izan duten talde feministetaraino. Une historiko bakoitzean, tradizio eta ingurune kultural guztietan, sistematikiko erresistentzia eta erantzuna artikulatu duten mugimendu feministak aintzatesten laguntzea. Ezagutzak eta esperientziak trukatzeko belaunaldien arteko topaketa eta elkarrizketa guneak babestea, ahalduntze feministarako eta adin eta balitza desberdinetako emakumeen aliantzarako guneak izan daitezen. Emakumeen ikusgarritasun soziala sustatze ikuspegi intersekzionalaz, bereziki, adineko emakumeena, bere aniztasun osoan eta emakumeen zahartzanari buruz, gizartean nagusi den irudi eraldatuz, adinean eta estereotipoetan oinarrituta. Adineko emakumeek esparru publikoa dituzten esperientzietan eta harreman eta partaidetza moduetan arreta berezia jarriko duten proiektua bultzatzea, haien aniztasun osoan. Errenta baxuenak dituzten adineko emakumeei, bereziki alargunei, ahalduntze ekonomikoa berbatuko dieten diru-sarreren eta pentsioen eskaera babestea, eskumena duten erakundeen aurrean eta konpentsazio neurriak aztertu eta artikulatzea. Adineko emakumeentzat, bereziki alargunentzat, dauden laguntza eta prestazio ekonomikoak ezagutaraztea. Udaleskumeneko laguntza eta zaintza zerbitzu publikoak indartzea beren herrietan, adineko emakumeei autonomia eta aktibismoa mantentzea ahalbidetzeko. Adineko emakumeen aurkako indarkeria matxistaren eragina eta hura gauzatzeko moduak ikertzea eta horietan sakontzea, emakume horien errealitetera eta beharretara egokitutako erantzunak artikulatzeko. Berdinsaria sarearen bidez, Eudelen eta emakunderen laguntzarekin, udalerriak emakumeen tokiko memoria berreskuratzeko abian jartzen ari diren ekimenak ezagutaraztea eta ikusaraztea. Beraz, ez dakit bozketara pasako gara zuzenean? Bai, mikrofon hartu dut. Komentatu nahiko nuke, urtarriaren 29an azkeneko gizarte eta berdintasun batzordean, komentatu zen nola udalak adierazpen bat jarri plenora eta adierazpen bat jarri martxoan sortzirako, eta eskatu genuen ia posible izango litzateke adierazpen honetan, egiten zen adierazpenean parte hartzea, aportazio egin izateko. Eskatu genuen dela bilera bat, bozera maile bilera bat, dala alako bat. Orduan, gu jaso dagoenean plenorako osoko bilkurarako deialdia, jaso dago ere bai proposamena, eta ez dugu aukerarik karpenik egiteko, ez eta gaia lantzeko gaurko bileran horretik. Orduan, pixkat azkenean dira komentatzen arira, gure gustatuko litzen duke olako ekarpenak egin izatea olako gozat plenan hartu baino lehen. Ekarpen txikoa dago eta posibilean kontuan hartzea
Izango litzateke, bigarren horriak preskauta justo, bigarren puntua. Nazionalek emakumeen ikusgarritasun sozialak nazional. Hor, neko nukeia izango litzateken jartzea adineko emakumeen, emakume etorkinen eta paperik gabekoen ikusgarritasuna sustatzea. Adineko emakumeen badago bertan, ez? Baina, azkenean, parrafo berdinean bi esaldi ez daude. Esan litzateke adineko emakumeen, emakume etorkinen eta paperik gabekoen ikusgarritasuna sustatzea. Eta gero, bereziki adineko emakumenak, kendule bat dimazu adineko emakumena zerakoa, baina egurtitzego garrantzitsua da bera ikusgarritasuna ematea bai emakume etorkine eta bai paperik gabeko emakumei. Eta gehiago? Hori izango litzateke. Nik ez dut arazorik ikusten, ez dakit, norbaitek beraz, proposamena, Edurrek egin dago proposamenarekin bozkatuko dugu martxoaren 8ko... Orduan, azken momentuan egin dago proposamen hau zertatuta, martxoaren 8ko emakumearen nazioarteko egunaren adierazpen instituzionala onartzearen aldeko bozkak, hau batez onartzearen ditzen da. Eta azkenengo puntua, eskari eta galderak. Ez dakit badagoen eskari, galderarik. Nire lehendabiziko galdera da lurraldetasun, galdera edo gogorarazpena lurraldetasun batzordean Bildu taldeak indako hainbat galderei, hori astelehenerako asko jota erantzuna idatzi zela eratzeko zitzegula, itzaigula, eta ez dugu mezurik ez idatzeri jaso, eta zan hori nabarmentzea, nik bakarrikan gogorarazte aldera, zeudela komentatu genituna, Marki hotelean, ia zaugu espen aztertuko zan, itziako sarbideen kasuan epeak, Kanala jatetxeko espedientean epeak, azpitiko elikagunerako zera, eta garrantzitsuena Amilagako jarduketa programean prozedura zein izango da ezagutzea. Ez dizkitut erantzun, ez dauko darako batzuen erantzuna. Mitatu denerarik kontatuko dizut, eta galdetu dut teknikarekin, baina ez daukat galdera erantzun zehatzik izango dizu. Erantzuko dizuena batetik. Kanala kontua nola dagoen, hor, sententzia bidez kanala tabernakaldu egin zuen udaletxeak jarretako zera, eta orduan erretiratu egin behar du daukan terraza. Horretarako oso fresko nago, oso biz, hilabeteko epe ematen zitzaion kanalari hori kentzeko. Eta beraiek jaso zutenean egin zuten epearen luzapena eskatu, esanaz inguruko edo atzeko partean daukaten terrenoaren jabearekin harreman eta gaztekoak direla hori erosi eta bertan egordean izateko. Horrela dago, egia da ez dugula udaletikan ez dala ezer egin, eta ez zailo momentuz hori erantzun, hori horrela dago. Baina uste erabaki izango dela, ikusiko dugu, komentatuko dugu, segura asko erretiratu dezatela esandako epean, epaia dagoelako daukaten atxikitutako beste elementuki. Hori batetik. Kanalako kurbaren inguruan, ez dakigu epeak zentzu dian garbi eta garbi. Dakigu gauza bakarra da, momentu honetan, foru aldunditik kurba horrek ikutzen dituen terrenoetako jabeekin harremanak hasita daudela, eta udaletxearekin azte honek atzo edo uste esan dela ondatzek, udaletxearekin harremanetan jarri dela esanaz espropiaztu egingo digutela lurra, eta zein diru kopuru izango da horren trukean jasoko duguna. Baina ez dakigu gure hori dago. Amilagako koguaren inguruko alegazioak dira daka, hori ere galdetu genuen, zehaztutako eperik ote dagoen eta ez dago oso argi alegazio grupo ibarrek erantzun bat ditu, eta ez dakigu oso argi eperik badago zehatzuneat. Erantzun dudanak. Bueno, da. Iagu bereni eman behar diogu, eta... Inbertxo estimatekin eta nire.
Eta gero beste galdera bat dut, behin ditzen du beste galdera bat izan zen, behin betiko onarpena nork ematen dion pauari. Eta Jose Luis izan zirenaren arabera alkateak. Ustentzu alazak. Begiratu bat da. Horren beste edatzeko egiteko eskutzen. Hori da, bere eskaera da, lurraldetasun batzordean zainako analitikak, gauza guzti horrek idatziz jasotzea. Nire irala gustatzen zain gainera, ikusten duzu zen askotan denbora ematen dute gauza batak apuntatzen, ze gero memoriak ematen retunez askotan nahi dugun puntura, dara nire buruari ere. Orduan askotan pentsatzen dut, esan dula gauza bat, igual esan nahiko lukena. Orduan hemen gauza horrekin da eskatzea, erantzun ematen da, email batekin baldin bada ere primeran, eta horrela badakigu, adibidez, pauaren agustet, zera da. Alkateak egiten gula ba. Orduan agian nik kontsulta juridikoa egin duke, ala jakiteko, egokia ote da, edo iritzi bat adierazteko. Eta bigarrena, komunikazio zerbitzuan esleipen prozesua zein puntutan dago jakitea, hasi baldin bada. Komunikazio zerbitzuaren esleipen prozesuan pleguen idazketa zeta dago, oraindik egin gabe daude pleguak erabat idatzi gabe daude. Beraz, kontratu txiki baten bitartez egingo dugu luzapentxo bat, pliego horiek argitaratu bitartean eta prozesua martxan jarri bitartean. Niregatik aldagana. Bueno, beste inork, mikrofon bat balitz. Nire galdera, alazne, Otsaiaren 20an herritartasun batzordea egin genuen, eta han jorratu genuen puntuetako bat izan zen martxaburu ekimenak edo proposatutako proiektuari atxikimendua eta diru laguntza bat ematea, eta pixka bat jarri dira gurekin harremanetan, baita ere zuekin ikusten dut, eta pixka bat argitu gaitu, gu behintzat herritartasun batzordean ulertzen garen gulako, beraiek proposatzen zuten proiektu hori gauzatik mogendula, eta genekin aurrekontatzen zegoela dirudi, baina adostasun bat zegoela, proiektu aldaketa bat egiteko. Eta jaso dugun erantzuna, beraien iritziz kezka izan da, guztia ez degula beteko. Pixka bat gure zalantza kezka da guk aldeko bozka eman gendula batzordean proiektuari, berari, eta gaine argi esaten dut, badakigu dirurik ez dagoela, baina jarri behar den guztia, guk prest gaude, aldeko bozka hori emateko urrengo batzordetan bada ere. Eta gainera esan gendu gehiago, urrengo urteetarako, kurtzuetarako ere, aurrekontuetarako eta guzti hori orduan. Zalantza hori argitzea dibidea, batzordean guk posizio namango jarri, aldeko posizio jarri nilako, eta entzuterakoan. Bertako hor gertatu dela, itxuri denez, arazo bat egon da, zifrekin. Berein niri pasatu zioten zifrantean nik herritartasun batzordera eramanitunak. Eta gero, horrela adierazten nien, ez da nien onartutak ditu zala, kreditu aldaketa baten bitartez, bat ez dago geundela ados, ez dut adotak ez da. Proiektu horrekin eta bat egiten gendula, iruditzen gure oso ekimen interesgarria, eta dano jadoz gendela, eta hori jaso, eta jaso duen beste zera bat esan da. Entzien mila eta nabeu, mila ziatzen niri pasatu zenidate zifretan 2009 jartzen zuen, eta gainera idatzita daukat. Zuk ez duzu jaso beste korreo bat, urak utxe egitzuten dago, zer bakarrik kontuan hartu zebela prozesuaren zati bat, ez dakize, eta beste ez, eta azkenengo aurrekontua 2000 ziala. Zaina, 2000 eta 2000 bakarrik egin dugu, eta nik ezin dizuet baitzko ikan esan, batzordean hori onartuta dagoelako, hori bai nien esan. Eta horrein urtetarako kontuan hartuko gendula, bera orten hori erabatu gendula. Orain, plenoan, zuek esaten mani badira zuen, dudanon artean erabakitzen mani badegu, 2000 eta 4.000 beharrean, 4.000 euro jarriko ditugula eta kreditu aldaketa egingo ditugula, gure alderdiaren aldetik ez dago horretarako inolako arazorik. Argipena eskertzen da, ez dakidan plenoan, edo da urrengo batzordean pasa berriro hitzei kaiaz, eta zuen esatzen duzun bezala, ere aldeko jarreran gaude, eta urrengo batzordean bada ere, eta egin behar duen bidea egitea, eta
argipen hori egin da, eta ez dakit ezkin, email bat beste baldin bada, egon ditzapen hori, dirutan ez da ere ez daukagun aurrekontu hori, ez da zenbateko diru desfasea, kreditu aldaketa txiki bat, da? Orduan, martxoko herritartasun batzordetik berriro pasako dugu, aldatuko dugu, nik bereikin harremanetan jarri, eta esan dut kontarezatzela diru kopuru guztiarekin, eta pasako dugula batzordetik. Orduan, besterik ez baldin badago, otsaileko osoko bilkurari bukaera emango dugu. Gogoratu datorren hileko martxoko osoko bilkuraren data